Ja, bai. Bueno, orduen, gure lagunakin aritu gea barruen ikusten karga joker daudela, eta saiatzeko gauzak neurtzen, kargak egon da, eremu elektriko hori sortu da, saiatu gaitezke eremu elektriko hori neurtzen, edo ikusten nolakoa den, gero berarekin tensioa neurtzeko. Horixe izango zen bidea. Karga, eremu elektrikoa, tensioa. Eta hori tensioa bai izan behar dela zerbait neurtu dezakeguna. Nola neurtu dezakegu tensioa karga distribuzio hau izan da. Pues hau, barkatu berriz. Baina gure gauz lagunari eskatu behar diogu laguntza. Gaur lagunari eskatu behar diogu laguntza. Zeren gauzek, hau esaten zigun. Baldin baditugu karga batzuk nonbaiten, karga bat baldin baukagu hemen, karga horrek izan behar du eremu elektriko bat, eremu elektriko bat. Ez da, kargak hemen, eremu elektriko bat. Ba, gauzek dio hau hartzen baldin badegu, osea, biltzen baldin badegu hau dena, azalera batekin, superfizie batekin, eta kalkulatzen badegu integrala, eremu horren integrala, superfizie guztietan, hau da, osea, karga honek eragiten duen eremu elektriko hori, integratzen baldin badegu, azaleran, axola gabe ze forma hartu, hoxe da, bertan daukagun karga, ia, bider bat zati epsilon, permitibitatea negatiba. Gauzen formula. Hau ez da ulertu beharrik, hau horrelaxe da eta punto. Gauza da, orain ikusi dugula daukagula hemen karga distribuzio hau, eta hau bera erabili dezakegu hau kalkulatzeko. Horren bagabiltza distribuzio hau nahiko simplifikatzen, eta orain, hau erabiltzeko, ideia hau erabiltzeko hartu behar dut, azalera bat, superfizie bat nahiko simplea. Kubo bat, kubo forma duen azalera bat, kubo bat. Hartu behar dut, eta hasi behar naiz hori, hemen dauden kargak biltzen. Zuen ez biltzen, eta pauso bakoitzeko kalkulatu ezaket integrala. Baina integrala horren gauza simpleekin oso simple izan, bera? Zeren kurboren azalera horrelaxe baldin bada, zuzena, integrala geratu behar da biderketa bat. Hau da, hori egiten badegu, geratu behar zaigu, hauxe, eremu elektriko hori, bider, azalera, zuzenean. Distribuzio horren simplea da, eta hori egin dezakegunez, horrelaxe. Eta kubo horrekin biltzen ari garen karga, hemen barruan, edo hemen dikartita, izan behar da, pues, hemen biltzen ari garen karga, hemen jartzen baten badegu, pues, hemen daukagun karga. Izan behar dela, konzentrazio hori dagoela zati volumen unitate bat, bider volumena. Orduen izan behar da, Q, bider N, ez du jarri behar eza, ez de. Bider N, bider volumena, este bider isa aldatza izan da, bider volumena. Osa, konzentrazio hori esker daukagun karga guztia, bider volumena. Berdin, bider S, forma berezia daukagulako. Horren gauzak, horrelaxe simplifikatuta, geratu behar zaigu, hauxe dela. Dala berdin, Q, bider konzentrazioa, bider, hau jaten da, bider isa. Eta epsilon falta da bakarkatu, bat zati epsilon. Bat zati epsilon. Bueno. Badukagu, eremu elektrikoa, isaren menpe. Isaren menpe. Eta honek, aurrela integratzen badu, solaiko xeko forma izan behar du. Eta egin behar duguna da, marrazten hasi aurretik egin behar duguna da, ere bai, maldak kalkulatu. Honen malda izango zen. Isarekin derivatua, isa hori kentzeko. Geratu behar zaigu malda bat zuzena, argia. Erraxa, marrazteko horregatik egiten ari gara, Bat zati epsilon, bider Q, bider N. Osa, malda bat zuzena, ez dagoela isaren menpe zezerrez. Horrek esan nahi du, marrazten baldin badugula hemen. Eremu elektrikoa, horrelaxe kalkulatuta, gauzi diri esker, izan behar dugu.
Horraxeko eremu elektriko bat. Hemendik hasita goraka joan behar da. Eta hemendik hasita horrelaxe jaitsi behar da. Malda hau izan behar da. Hoi bera, baina konzentrazio honekin, N-arena, bat zati epsilon, bider Q, bider N donors. Hemen, zeinuak ere ez ditu jarriko. Malda horrelaxe da, negatiboa, hau positiboa, utziko ditut horrelaxe, Naztu gabe. Eta honena, berdina, bat zati epsilon, bider Q, bider NA. Eta hau da, eremu elektronikoaren ardatza. Ailegatu behar dela hemen, piko batera, piko. Eta hau jarraitzen dugu, hau isa. P, isa, N, eta horintik ez dakigu gauzak zenbat diren. Zer ari da gertatzen hemen, bueno, asko da, gutxi da. Bueno, haizu da, kalkulatu baldin badugu eremu elektrikoa, urrengo urratsan orain kalkulatu ezakegu tensioa, zeren. Tensioa da, eremu elektronikoaren integrala. Ditu behar diogu horretan daukazue, fi, azpi zero. Osa, integratzen baldin badugu, eremu elektriko hori, eman behar digu tensio bat, eraginda eremu elektriko horrekin. Eta hau, neurtuta dago, badago formulatxo bat, baina formula jarri horretik jarraitu behar dut. Nahi baduzu marraztu hor marraztu behar dudan hemen azpian, izan behar dela urrengo ardatza. Tentsioa. Bagabiltza forma triangeluar hau integratzen. XP hasita, XN, hori integratzen badegu, forma triangeluar hori daukanaz, horrelaxeko tensio bat sortu behar zaigu. Eremu elektriko horren ondorioz. Tensio hori izan behar dugu gure PN juntura horren barruan. Eta hau empirikoki kalkulatuta daukagu. Eta da horrelaxe. VT. Ui. Hau da, K bider T zati Q. Temperatura, tensio termikoa. Gutxi gora bera, 25 milivoltiokoa. Boltzmann konstantea, temperatura, karga. Eta empirikoki kalkulatuta dugu. Eta gure lagunekin lortu dugu, formula ateratzea, neurtzea ere bai, eta badakizu ez zenbat balio duen honek aritu garen konzentrazioekin probatzen. Probatu dugu 10/14, 10/18, eta badakizu ez zenbat balio duen honek gure harriko eskorran gure lagunarekin bilduta. 0,5, 0,6, 0,7, 0,8 voltio. Goratzen duzu diodoak behar duen tensioa guidatzen hasteko. Hori da, diodoa bi harriko eskor direlako, bi harriko eskor horiek elkartzerakoan beraiek sortzen dute tensio diferentzia hori, ordene hori gainditu beharko dugu gidatzen funtzionatzen hasteko. Hortik dator. Hortik dator. Hauxe izango zen PN juntura orekan. Ez ere egin gabe, zer gehiago egin gabe. Eta orekan ez du esan nahi hemen korronterik ez daudela. Goratzen dute, hasieran hemen gertatu dena hauekin. Zulotxoak arutza joan dira, H. Eta hemen elektroiak arutza joan dira, utsuneak edo elektroiak. Zer ikusten dut hemen intensitate bat sortu dela, intensitate bat arutza. Eta orden, orekan, daukagu hauxe. Daukagu sistema bat. Karga konzentrazio ezberdinekin. Hemen zuloak, hemen elektroiak. Hor daude, bestalde daukagu eremu elektriko bat ere bai. Orduen, aldien behin, oitako elektroi bat, gauzak aleatorioak daudela direla badakizue, aldien behin, elektroi batek gainditzen du dena eta pasatzen da duntza, eta birkombinatzen da honekin.
Osa, jarraitzen dugu izaten difusio korrontea, konzentrazio ezberdina daudelako, oso txikia, baina orekan aldien behin badaukagu oraindik difusio korronte bat horrelaxe. Bestalde, hemen sortu den eremu elektriko horren ondorioz, aldien behin, temperaturarekin edo hemendik ateratzen baldin bada elektroi bat, eremu elektriko horrek erakartzen du eta sortzen da desplazamendu korronte bat, bestaldera, horren ondorioz. Hemen, eremu elektriko honen ondorioz sortzen da korronte bat bestaldera, desplazamendu korronte bat. Horrekin esan nahi dizuet, naizta, orekan egon esan nahi du, bi intensitate hauek berdinak direla eta badirudit zero dagoela. Baina hor badaude elektroiak alde batera saltatzen, eta hemen sortzen direnean mugitzen, baina osotara, orekan, hemen, daukagun difusio korrontea hemen, konzentrazio ezberdin horien esker, txikia. Da berdin, eremu elektriko horrek sortzen duena, eta horregatik gaude orekan. Osa, ez dago geldirik. Badaude mugitzen alde batera bestera, baina intensitate osoa, zero. Eta azkenan, gure lagunakin, elkartu ditugu harriko eskorroiek, neurtu dugu, 0,7 voltio horiek ditugula konzentrazio ezberdina horien ondorioz, eremu elektriko horren ondorioz, eta joan behar naiz multimetroarekin neurtzea. Tensio hori, 0,7 den, neurtu behar du, ja nire makromunduan, jarri behar dut hemen zerbait, elektrodo bat, metalezkoa, hemen beste bat, eta neurtu behar dut. Tak! Diodoak laborategian izan behar ditu, eta neurtzen badute, atera bat da 0 voltio. 0 voltio. Nik hemen esan dizudanaren arabera 0,7 neurtu beharko genuke. Hau berak kargatu dalako horrelaxe pilatxo bat sortu dalako. Neurtzen dugu 0 voltio. Hau parentesi bat bezala hartzazu, horrentxe esan behar dizudana. Ideian nagusia hause da. Zergatik 0 voltio, zer hau gertatu behar da. Guk metal hauek onutza konektatzerakoan, hemen eta hemen, bi muga hauetan gertatu behar da, hemen gertatu den antzeko zerbait. Metalaren, kobrearen elektroi horiek aske daudenak, erakarrita sentitu behar da zulotxo horiekin. Hau geratu behar da, holaxe, hemen pixkat holaxe. Hemen, elektroi horiek pasatu behar dira metalera, eta hau geratu behar da, holaxe, hemen geratu behar da positiboago. Eta hemen izan dugun efektu antzekoa izan behar dugu, baina horrelaxe. Hau zaurren garrantzitsua, eta beste kolore batin jarriko dut, urdina. Ezkeia, neurtzerakoan hau bera gertatu behar da, eta hori hemen osotara jartzen baldin badegu, daukagun eremu elektriko osoa, hau dako horrela, eta hemen daukagu hau horrela, bestaldera ikusten duzu, balio gabetu egiten dira beraien artean. Hemen sortu zaiguna, gure harriko eskorra jartzen, neurtzera joaterakoan, sortu zaigu bestaldera beste bat eta balio gabetu egiten da. Hori jarriko bagendu, hemen jarri beharko genuke, daukagu eremu elektriko hori eta hemen sortu diren bestaldeko forma berdinarekin, medarragoak, eta norabide bestaldekoa, hause daukagu eta hemen bestea. Osa, benetazko, eremu elektriko oso hause izango zen. Pene juntanaren hau, Hori, neurtzerakoan, ari gara neurtzen, eremu elektriko guzti honek ematen duen tensioa, integral guzti hau. Hemen daukagu negatibo, eta balio gabetzen dira. Orduan, benetazko tensioa izango zen hause. Hasieran, daukagu 0, honen ondorioz jaisten da, honen ondorioz igotzen da, eta azkenik honen ondorioz berriz jaisten da. Horregatik neurtzen dugu 0. Hemen jaisten delako, eta hemen jaisten delako hauen ondorioz. Hau da, parentesi bat, pene junturatik kanpo, bakarrik laborategian izan behar dituzue diodoak, eta hause da diodo bat. Neurtzen badugu 0, eta horregatik da. Hau eta hau sortu delako.
Bole. Venga, hau elkartzeagatik. Jarri dezaiogun gure diodoari tensio positiboa. Bakizut diodoari tensio positiboa jartzen badiozu, intensitatea pasatu berko dela errax. Jarriko diogu ia zer gertatzen den. Orduen, egoera berri horretan, pene juntura zuzenean, gure pene juntura hartu behar dut, eta jarraitu behar dugu aztertzen egoera berri honetan. Ezabatu dezaket hau. Osa, teorikoki intensitatea pasatu berko zaio, A ber. Venga, txukunago. Pene juntura zuzenean. Bat. Lau. Ikusten merezi duela. N. Eta hauxe egin behar dugu. Positibo hemen, negatibo hemen. Hauxe egin behar dugu. Horekan, bagenituen zulutxoak hemen, eta hemen ez. Elektroiak hemen, eta hemen ez. Baina orain, iturri hau sartzerakoan, mutur positibo honek urrundu behar ditu zulotxoiek, gaina hemen dauden elektroiak ere bai, erakarri behar ditu, hau da, urrundu behar ditu zulotxoiek, eta bete behar du gure material osoa zulotxoz. Hemen berdina, baina mutur negatiboak aldendu behar ditu elektroiek, eta joan berdira betetzen material osoan zehar hasierako egoera bezala. Hor daude. Badakizu ez zer gertatu berden hemen, egoera honetan. Bera. Honek aldentzen ditu elektroiak arutza. Ez ditulako erakartzen. Gainera sartzen ditu gehiago. Honek hartzen ditu elektroiak eta sortzen ditu zulo gehiago. Zuloak pala, elektroiak pala, hemen montatzen da parti bat, parti. Hemen gertatzen dena da, rato guztian, hemen sortzen da intensitatea da, hau honekin elkartzen delako, hau honekin, eta sartzen diren elektroiak eta zulo guztiak joaten dira hemen, kombinatzen, rato guztian hor elkartzen. Jesu Kriston festa, errorbian, gelditu be. Zuloak sartzen, elektroiak sartzen, eta bertan desagertzen, bir kombinatzen. Korronte hau, eremu elektrikoaren ondorioz ez dagoenez, hau da elektroien arteko erakartasunagatik. Beraz, hau difusio korrontea da gaiena, difusio korrontea. Difusio korrontea motatakoa, erakarrita daudelako, hemen bir kombinatzen direlako. Hemen aztertuko bagenitu gure lagunakin konzentrazioak, isarekin, hemen N, orain izan behar duguna da, P konzentrazioa orain oso gutxi hemen, erori berda, N konzentrazioa horrelaxe. Hemen oso karga gutxi egon behar dira, elkartzen ari direnez, karga, orain egon behar da hemen positiboa baina oso txikia, hemen negatiboak oso txikiak, ez dira egon behar, bir kombinatzen direnean momentu txori, honen eremu elektrikoa ere marrazten badegu, honen gauz erabilita horrelaxeko forma izango genuke, malda berdina, baina txikia, piko txiki bat, oso karga gutxi daudelako hor, eta
Eta hemen, jarraitzen dugunez izatean gauza berdina, horiek urdinez jarriko ditut, pixkat, ateratzen direlako pene junturatik. Orduen, tensio osoa izango zen, ja, horrelaxe, hemendik jaitsi, hemendik pixkatigo, eta hemendik horrendik gehiago jaitsi. Hemen daukagu tensio diferentzial bat, VF dezimatxo batzukoa. Zengo horataz hauek eragiten zutena zan 0,7 ingurukoa, honek pixkatxo bat irigu behar du, VF forward, tensioa forward dezimatxo batzukoa, diodoarena. Korronte gehiena, difusiokoa. Hemen birkoni beinatzen direlako. Bale, pues orain, jarraitzen badegu kalkulatzen zehazki, hemen sortzen den intensitate hori, tensio honen arabera, gure lagunarekin, gai izan behar geha, asko dakilako materialari buruz, hori formula empiriko bat ateratzea. Hau atera bat da. ID esango diot, vale? ID diodoaren aia, berdin, parametro bat, konstante bat, esponente bat. Intensitatea esponentzialki tensioaren menpe. Zati parametro bat materialarena, bi ziritzean bat germanioan, tensio termikoa, Boltzmann bider temperatura zati karga, 25 milivoltio, tren bat. Parametro bat, saturazio parametroa edo asetasun parametro oso balio txikia dena, baina hau, irudikatzen badegu grafikoki, hemen atera zaiguna, portaera hau kontuan hartuta, hau atera bat zaigu. Bagabitza tensio positiboak sartzen, Eta ide, bakitzen ze forma izan behar duen honek hauxe. Hau da errealitatea, atzoko ereduen, ereduek hau zabiltzaten, zenbiltzaten urbiltzen. Errealitatea hauxe zan. Eta oraindik hau ez da realitatea osotara. Zeren hemen gure lagunakin, atera dugu formula hori portaera hau dela eta. Baina gu ingenieria garela, gure laguna oso pozik dago, karga horiek hor ikusten, horre elkarrekin bir kombinatzen, baina nik, keto, a ber. Hemen material bat daukagu. Eta intensitatea hortik pasatzen da. Kargak mugitzen dira. Eta honek luzera bat dauka. Honek erresistenzia txore bat izan behar du. Zuk atera duzun formula da bakarrik gauza hauek kontuan hasten badituzu. Hemen erresistentzia txore bat izan behar dugu. Diodo honek edo honek izan behar du erresistentziaren bat. Eta hauxe, hemen P aldean izan behar dugu. Erresistentziatxo bat, RP, serien RN-arekin, kalkulatu dugula, aurreko klasean, orduan kalkulatu dugula gutxi gora bera zenbat balio zuen. RP, zan, zegoen, konzentrazioaren menpe, noski kargaren menpe, eta zulotxoen mugikortasunaren menpe, eta hauen luzera eta zabaleraren menpe, claro. RN berdina, batzatik karga, konzentrazioa, bider mugikortasuna, bider luzera. Bere luzera, hau LPLN izan daitezke. Eta jode, hau kontuan ere hartzen badegu, eta kontuan hartu beharko dugu, hori izin digu saiestu erresistentzia hori. Orden, benetazko erantzuna da, partikulei buruz daukagun erantzuna, gehi erresistentzia horrek eragiten diona hori. Erresistentzia gehiago malda txikiagoa. Orduan, benetazko erantzuna, hau izan behar da. Hau izango zen ideala, bueno ez tala ideala, bagabiltza aztertzen materiala. Oraindik hemen bagabiltza dezimatan gabiltza, lasai. Baina, ja, diferentzia hau, tensio diferentzia hau,
gehiago da materialaren erresistentziari esker. Orden zein interesatzen zaigu asko dopatzea. Asko dopatzen badugu, hobeto. Bale? Dopatu ezagun asko. Horrek eragina izan behar du beste funtzionalitatean, inbertsoan. R-mat, bider ID da diferentziau. R-mat, bider ID. Materialaren erresistentzian erortzen den tensioa izango zen diferentziatxo hori. Gehitzen zaiola partikula inportaerari. Ale gehiago, egoera praktiko batean. Oraindik ere kontuan izan bertigu beste gauzatxo batzuk. Bueno, hau horrela segeratu behar da, baina jarri ditzagun hemen ere bi egoera praktiko. Bata, temperatura, aztertzen badegu temperaturarekin hau nola ze egoera daukan, ikusi dezagun. Temperaturarekin hori gertatu behar da. Nola pensatzen duzue funtzionatzen duela hobeto honek temperatura gehiagorekin, ez? Temperatura gehiagorekin partikula gehiago. Hora ere, hotza egiten duenean okerrago, temperatura askorekin hobeto, eta giro temperaturan edo horrelaxe. Hor daukazue horretan grafikatxo bat. 0 gradotan, 1 gradotan, eta giro temperaturan, eta gutxi gora bera hau ere 0,6-0,9 dezimatan mantentzen da, beti dezimatan. Temperaturaren ondorioz izan behar dugu aldaketatxoren bat, baina gure aplikazioetan eundaka voltiokin bat dimagabiltza, ez duguna baritu behar. Eta fabrikatzerakoan, zuk egiten duzu diodo bat, eta funtzionatzen du, horrela, egiten duzu beste bat, eta hobeto, beste batzut, eta okerrago. Orden, fabrikazio tolerantziak ere neurtzen baditugu edo, karakterizatzen baditugu edo, atera baztaizkigu, 2 dezimako tarteak. Aldaketak. Eta beti ere bai dezimatan, voltio batetik azpira. Zimaz, hau parentesi bezala, kontuan izateko, baina garrantzitsuen hause. Partikulen portaera, erresistentziaren eragina, eta osotara esponentziala oraindik. Dezimatan barru, Eta horrelako tontakeia bat egiteko ez ba, intensitate alde batera pasatzen duzeko zer rollo. Espera, alderantziz. Polarizatu dezagun orain. Alderantziz. Intensitatea, ia zergatik ez den pasatzen. Orden jarraitu behar dut eskema berdina, Bera, oharretan, hemen jarraitu dudan eskema berdina egoera bakoitzaren ez daukaz, pixkan astuago dago eta usteote horra dena elkarrekin jarrita argiago dela. Alderantziz. N hemen elektrodo bat, hemen beste bat, eta orain pila horrelaxe. V, sartu behar digu horrelaxe. Ez ditut jarri hemen zulotxoak honengatik. P materialan ditugu hemen zulotxo pila bat. Eta orain, konektatu dugun material hori, minus muturrera. Buah, zulotxoiek sentitu behar dira erakarritan utza. Hemen, elektroiak daude material hori, plusera, elektroiak sentitu behar dira erakarrita, onutaldera. Hau da, karga libreak desagertu behar dira. Orduen geratu behar zaigu, hauek kargari gabe, elektroiak desagertzen badira,
Goratzazue hau genuen horrelaxe. Horekan. Orain gehiago joan dira. Demagun horiek ere horrela daudela. Hemen ez zulutxoak ere gakarrita. Horrelaxe. Demagun ez degula sartu oso tensio altua, beraz. Horrela gelditzen dela. Hauen zulutxoak hemen. Hauen elektroiak hemen. Haundiago egiten badu, oso hendik zartuko dira, baina haunditu egin zaigu. Karga hori, ere muri haunditu egin zaigu. Jarraitzen badegu marrazten orain arteko gauza guztiak, konzentrazioa. Hemen orain, zulotxoak hasten dira desagertzen lehenago, desagertzen dira hor. Logikoki, hemen elektroiak lehenago desagertzen dira. Kargaren ardatza. Izan behar degurain zabalago. Maila berdina dauka, Hemen ez dago karga gehiago, baizik eta zabalago egiten da. Beraz, karga hau positiboak onutzaino. XN alduagoa. Positiboak. Hauek negatiboak. X arte, askoz gehiago. Eta hau, gauzekin integratzen badegu, bai, karga gehiago daukagunez, eremu elektrikoa kalkulatzerakoan, karga gehiago daukagu, beraz, altuagoa. Igual, bajarri jaitxiko dut. Hemendik hasita, askoz altuagoa. Eremu elektrikoa altuagoa. Hemen gauzekin kalkulatu dugunez, malda hau jarraitzen dugu izaten berdina, Bat zati epsilon, bider Q, bider N, D, eta malda hau da, bat zati epsilon, bider Q, bider N, A. Eta hemen, E piko. Ez dakikula zen baden, baina hor piko bat daukagu. Altuagoa. Osa, hiru alditan gutxi gora bera egin ditugu gauza berdinak, ez? Nik hau, eskematxo hau garrik izango nuke hau ikasterakoan. Eta horrekan dago, guk hemen jarri digun tensioa, sortzen da hemen eremu elektriko honekin, eta tensionek berdintzen duenean hau hor geratzen da. Hau, altuago egiten badego, hau, handiago egiten da, horrekara hilegatzen da, eta hor gelditzen da. Hau da, honek erantzuten dio tensioni. Tensio berdina lortzen du, muguntala, horreka hortan mantentzeko. Orduan ia, kalkulatu dezagun berriz tensio hau honen arabera. Tensio hori horren arabera. Hau eta hau arabera. Hauek ez ditugu ezagutzen, baina kalkulatu ditzagun. Eta ikusiko zu zergatik. Kalkulatu behar dut hemen dagoen tensioa. Hemen barruan dagoen tensioa parametro hauen arabera. V, D, eta da, integral hau. Eta integral hori da, zuzenean, azalera hau, begira. Badaukagu maldak, badaukagu ez dakit parametroiek utzi ditugula, ordene azalera hau da, XP bider EP, zer da hori? Bai ez? Bai? Zati bi, hoi da. Bat zati bi, EP bider XP. Eta beste hau. Bat zati bi, EP bider XN. Berdin, bat zati bi, totakia bat irudi, baina XN, XP. Zertarako egin dut hau. Bale. Nik ezagit hau zen baden, nik ezagit hau zen baden, nik ezagit hau zen baden. Baina gauzi eskerrik ere ikusi dugu malden arteko erlazioa, eta guk badakigu hau zati hau, EP zati XN dala malda hori. Orduan EP, piko hori, izan behar da hau zati hau, hau bider XN,
bat zati epsilon, bider Q, bider N azpide, bider XN, beste ekuazio bat. Bestearekin egiten badut berdina, NA bider XP, zertarako guzti hau. Nik ez da izen badan pikorizik, ez da izen badanek, ze zabiltza. Begira, gu bagabiltza, hau jartzen, tensio bat jartzen laborategia, gu nahi dugun tensioa jartzen. -5 volteo, -10, eta hemen barruan sortu zaigun tensio hori da, honen berdina. Honek egiten dio kontra horri. Diodoan dagoen tensioa, horlaxe kalkulatuta, da gu sartzen ari garena gure tresnarekin. Da hemen lotzen dira gu kontrolatzen dugun zerbait eta besteneko parametro guzti hauek. Eta 3 ekuazio. 3 ez ezagun. Hau, ni jartzen ari naiz. Eta orduen, hemendik bakantzen baldin baditut 3 ez ezagun horiek. Kalkulatu dezaket ze eremu elektriko piko daukadan nire diodoaren barruan nik sartzen ari naizen tensioaren arabera. Eta hemen, aritmetika pixka bat egiten badugu. Horrela geratu behar zaigu. Gogoratu, bagabiltza lotzen, hau, errealitatearekin, makromunduarekin, ia. Ez kopiatu, ia ondo egiten dudan, buruz. Bakantzen dugu, barruan sortzen zaigun eremu elektrikoa, guk kontrolatutako gauzekin, dopaketa, ezagutzen dugula eta sartzen ari garen tensioa. Hau berria da. Eta bertan sortzen zaigun zabalera hau, nire lagunarekin ikusi duguna, XP adibidez da. Ez kopiatu, ia ondo egiten dudan. Bai, uste bat. Berdina, zabalera hau, dopaketa horien menpe, eta nizaten ari naizen tensio horren menpe. Bai, hola da, bai. Eta ekizene pasantzekoa. Osa, ze dimensioak daukaten karga horiek hor barruan. Q. Eske burua dakizu zen den, diseinatzea diodoa, fabrikatzea diodoa, jakitea nola egin beharko ditugun, ezerretzeko eta ondo funtzionatzeko. Horregatik guzti hau, Eta guk ikusi beharko dugu rollo guzti hau ondoren, ikusi du, erraxa da topatzea. Fosforo eta borbolo kopurua sartzea erraxa da. Eta tensio horiek sartzea ere bai. Gure makro munduko gauzak, eta bagabiltza jakiten zer gertatzen den hor barruan. Ze zabalera daukan eremu elektriko horrek, zenbat tensio dago hemen, ze maksimo daukagun hor, pixkatxo bat aztertzen baldin baditugu ekuazio hauek, pixkatxo bat aztertzen baldin baditugu, egoera praktiko batean, bueltatu gaitezen eremura, eremu elektrikora. Eta pentsatu dezagun, zer ari da gertatzen tensio hau igotzen badugu. Tensio hau igotzen badugu, tensio inberso altuago daukagu, ez? Eta logikoa da, hau handiago izatea. Konfirmatuko dugu formulatan. Hau handitzen badugu, hau handitzen da, proportzionala da. Epe handitzen da. Eta hauek ere bai, logikoa da, ez? Osa, inbertsoan ikusi dugunaren portaera horren arabera, hau handiago baldin bada hau handitzen da. Hemen ere ikusten dira, XP eta XN ere bai.
ere bai, handitzen dira. Hau da, inbertsoan jartzen baldin badegu tensio bat, eremu daukagu. Handitzen badegu, pikoa eta eremu elektrikoa horrelaxe da. Kuriositatez, aztertu ezagun orain, dopaketa. Dopaketaren eragina, hemen, formula hauen arabera, guk ere kontrolatzen dugunez, zer gertatzen da, dopaketa handitzen badugu. Bai, handitzen badugu adibidez, ja. Begiratu dezagun alo bestea. Hauek, handiagoak egiten baditugu, hau txikiagoa. Hau txikiagoa baldin bada, hau handiagoa. Osa, dopaketaren ondorioz, hau handitzen da gehiago. Gehiago dopatzen badegu, izan behar dugu piko gehiago. Hemen berriz, NA berbi daukagu. Honek agindu behar du. Haundia, zate haundia, oza, haundia berbi zate haundia, geratu behar zaigu, haundia. Haundia, hau txikia. Hau txikitu egin behar da. Eta hau ere bai, berdina. Txikitu behar dira. Hau da, dopaketaren ondorioz, izan behar dugu, hau bera egiten badigu gehiago dopakotuta dagoen materiala bati, hau hemen genuenean izan behar dugu. Hau txikiagoa, baina pikoak handiagoak. Kitu. Horlaxe. Beste gara honetan, hau txikiagoa, baina pikoa handiagoa. Joder, Marko. Eta hemen, horlaxe zerbait, adibidez. Osa, ez dakit. Ulertzeagatik zertan gabiltzan. Da, utziko dugu ja, Hemendik jarraituko dugu urrengo gunean. Eske materialak badauka eremu elektriko maksimo bat, jasan dezaken eremu elektriko maksimo bat, hor elektroiak ateratzen direla beraien loturatik eta gidatzen hasten da berriz. Urrengo gunean jarraituko dugu hortik.